Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Leti! Zerretzaritza zure tablakin, azpeiti erdi-erdiko erreka bazter baten. Hemen nago, harrituta. Zergatik dago Ibaia hain ustalita? Ah, ez dira zurantzun, baina galdera ona da. Bai, badakit. Baina, saldu aldia zu pizka bat? Bai, neska. Bere garaian erreka ontako espazioa okupatu intzuten eta estali intzuten. Lastima da, baina oain kudeatu beharra dago. Bueno, barrura joango naiz pizkanaka, pizkanaka ea zerbait ikusten dudan. Bale, baina kontu zibili. Aizu kontatu ze ikustezun. Bale. Leti, kontu zolatukin! Eusko Jaurlaritza, Euskadi, Auzolana.